aurreko aste nagusian waterpolon jolasteko aukera hementxe Nautikoko pasarilan azpian, ezta? Bai, da, gukomen Donosti, waterpolo Donosti ekipotik gatoz. Eta bena, aste nagusiko programan barnean, waterpoloa egun lau egun, aurten. Hori, marea dela eta bestela berago dago eta horren ez dugu goi ematen. Hona etorri eta, ara, waterpolon dabiltzan mutil hauek eta edonor animatu daiteke? Bai, edonor etorri daiteke. Berez ez da ezer jakimarrik igeri eta bakarrik. Eta gainontzekoa gua aurreratzen ga. Baino jantzea gari barute eta igeri eta jaitza eta gogua, hori importanta da. Hori ez da gutxi ureta sartzeko gogoa, ze gaur pixka fresko egiten du, ez da? Hori da, holako egunekin azaiagoa da. Aurreko egunetan eguzki egin duta, jendea etortzen da. Baino ez da gaizki. Nik uste ekimen hauek laguntzen dutela jaietan eta beste kirol edo beste ekintza modu batzuk egitera eta gainera ondo pasatzen dute eta esperientzia izan daiteke. Askotan ez dakizu kirola nola probatu eta hau izan daiteke aukera beste kirol batera engantzatzeko eta beste gauza probatzeko. Bueno, ze muzkoa dago ura, hotzan lago? Bai. Bai, hotza? Bai, asko. Ze hemendikan lagunak animatzen, baina zu etzea sartuko? Bai, animatzen, baina hotza egiten dut eta beranduago sartuko naiz. Bale, baina sartuko zea, ezta? Bai. Ordu asko sartzen dituzu zuek waterpolon entrenatzen, oze? Ordu bat eta erdi. Zein, indartxo zaudete, berratea bola, Parranda egitea bat ator waterpolon jolasterekin, hau da. Atzo parranda inbalin bazenuten, ondo etortzea ureta sartu eta kirolaitea? Bueno, resakako bai. Horak resaka bera laketzen du. Baina, hombre, logutxe egin da, nekagarria da orduan. Orduan beta ondo gozalduta etortzea, bazkalduta, eta gero honea, gogoz etortzea.